Nik zerronka hartu nezake hartu ez dedana jada. Baigual lenaz gain hurbilduko naiz euskal literaturara. Euskal musika, euskal prensara edo antzerkietara. Sortzeak ez du ezer balio konsumituko ez bada. Aldala behintzat euskera izan lehendabiziko aukera. Kontzientzia eta mingaina joan ditezela batera. Gero hemendik hor zehar noa, afaimoko bat jatera. Bazpare pronto izango ditut, belarrik eta papera. Boaze katxondo ipini nauzun, nere gogo eta lerde. Izgeio ere badaude baina ez esatea mesede. Lengo erronkan kopeta beltza eta oraingoan berde. Baina euskaraz egin nahi nuke, larrua jotzean ere.